Goizean egiten dugu lehenengo gauza, aurrei harrera ez, momentu honi garrantzia handia ematen diogu, eta irakaslaren esku hartzeari ere, batez ere, horregatik badakigulako momentua oso berezia dela, gurasotak banantzen diren momentua da, orduan irakaslea aurraren altuerara jaisten da, begirada goxo batekin, niri fartxu, aurrak goxo jaso, eta egokitutako espazio batean sartzen da, bertan autonomia landuz, bere pertxerora joan, berokia lasai kendu, eta poliki-poliki egunero ez, autonomia hori garatuz, joango dire egokitutako espazio batean. Gelako espazio batean aurren irudia dago, eta nire garrantzia ematen diogu, aurra etorri eta irudiari buelta ematen dio ikusteko bere presentzia eskolan, eskolara etorri dela, bere irudia hor dagola eta baita lagunena ere, hor ikusten duten hor etorri den, horrez den etorri, eta honi ere garrantzia ematen diogu. Ondoren, haur bakoitzaren erritmoa errespetatuz, umea espazioan zehar, jarduera desberdinak egiten hasiko da, batzuk irakurtzen, goxo-goxo, beste batzuk eraikuntzak sortzen lurrean altzobrekin, eta horrela egiten ditugu eguneko lehenengo ordua.